Kaixo, hemen jarraitzen dugu sakeak bi jokalditan ematen. Bale, hemen ikusi daiteke ematen duela zelaia tableroa oso zabali dagoela. Baina, fijatu gaitezen, pieza bakoitzak ze kontrolatzen duen. Orduan honekin, hone dira pieza mugimenduak, orain ikusi ze lauki dauden kontrolatuta. Orduan, norantza bultzatu behar da erregea? Ikusi, lehenengo jokaldia zein da? Asmatu duzue? Zaldie G6, ez ba? Bi aukera ditu. Zer gertatzen da F5 badoa, nun da sake matea, oso ondo, E5. Eta zer gertatzen da G5 badoa, lauki berean. Sake mate ematen dugula. Hemen kuriosoa da, E5tik sake mate ematen dugula, baina ikusi. Zelako urrinetik ere, erreginak sake ematen dio, hilara hori erreginak kontrolatzen du, lauki bi hauek zaldiak, hauek erregeak eta alfilak. Bale, eskin arantza bultzatuko dugu, eta eskinan, H2 laukian, erregina zuriak sake emate emango dio. Nola? Aukera biditu, RH batera badoa H2 sake emate alfilaren laguntzaz, erregeak G4 laukia kontrolatzen duenez, gorantza eskapatzen saiatzen bada, sake emate ematen diogu baita ere H2an erreginarekin. Hau ere gogoratzen az, klasean kontatu zitzaigula, eta ni nintzen kapaze izan adibidez erantzuna aurkitzeko, nahiz eta sake matea bi jokalditan bakarrik izan. Bale, hemen gauza da, errege ezin dara gorantza, errege bat ezin dela gorantza igo, eta berantza ezta ere erregina dela eta ez ba. Orduan, sake mate eman beharko diogu dorrarekin. Hirugarren hilara eta F zutabea kontrolatuz. Beraz ikuselako jokaldia. Beltzek ezin dute erregina jan hiltzatua dagoelako peoia. Beraz aukera bi dituzte. D3 badoa, gorantz ezin denez igon, sake matea ematen dugu, eta F4 badoa, erregeak lauki honek kontrolatzen dituenez, nondik kontrolatuko du dorreak F zutabea,
ba F3-tik, ez ba? Bale, hau, bueno, nahiko horreza, ez ba? Erregina hirugarren hilaran mantenduz, erregea oso erraz bultzatu dezakegu lehenengo hilarara, eta lehenengo hilaran dagoenean, xake mate ematen diogu oso erraz. Bale. Zaldia kontrolatzen dituen laukiak, zaldia defendatua dago, lauki hauek, errega kontrolatzen ditu. Naiz eta D6 laukia, zaldi beltzak ere menperatzen duen edo kontrolatzen duen. Aurreko ariketan bezala, gu nahi duguna da, erregea azkenengo hilarara bultzatu, nola? Jake emanez, lauki hau zaldia kontrolatzen duen ez aukera bakarra du, eta orain, lauki horretan, ez ba? Lauki horretan, erreginak xake mate ematen du. Interesgarri hau ere, erregea oso eskinan dago, eta ikusi, xake ematen dugu erreginarekin, ezin da berantza joan zaldia kontrolatzen duelako lauki hori, beraz, babestu egin behar datorrarekin, baina orduan, zer gertatzen da? Errega ezingo dala lauki horretatik eskapatu, eta orduan, erregina H8 eraman da, xake matea ematen dugu. Vale. Lauki hau kontrolatua dago, orduan, eskailira metodoa hartzen gara, erregea FGH zutabetxarantz bultzatzen dugu, baina zer gertatzen da? Erregea dagoenez H7an, erregea atrapatua dagoela F zutabean, beraz, hurrengo jokaldian ja, xake mate. Momentuz hau, hurrengo bideora arte.